Bueno, amentxerak hauko gaz, bitxerrekun berri, aurrerak entrenadoriaz. Gaur aurrerak bitxe gutze irabazitza pasajesei. A priori esan rival gor baten kontra, debido a klasifikazio ikusitxe. Da, bueno, amentxerak hau, aurrerak entrenadori, gorko partidu izan dan adierazpen batzuk etxeko. Bueno, bitxer zoizena lehen da bizi. Bai, eskerrik asko. Bueno, gaur lortu zue garaipen oso importante bat. Kontunuk itxe, rivale gogor baten kontra esan dela, gainea klasifikazio ikusitxe eurek laugarren izuzenela. Da, bueno, gaurko garaipena esan da una inyección de moral. Bai, bueno, bizkat geuen olako garaipena bidendun, ekusitxe gaina pasan aztin zepat zelan empatazkun da zelan etorrian gauzi, bueno, azte guztin nion gaz, bizkat barrutik bizkat korroien donoz las entrañas, eta bueno, ni pentsat merezi gendunela eta oso posik amatxuro. Zizazen, ja, atakeko jugada bat etxen, elkira Mikel Aramaiok oportunidade bat, Anderlakan zentro batea, kanpo juntzana gitxiatxik, gero pasajez junde zeue mine moten kornerreko jugadetan, da, gero, ibilizazen pulso baten, nahize pasajezek okazio horik ez genera, mine motzue kornerreko jugadetan, gero bi okazio ekizu ez, baina fortuna baik, ezkantzure jutezase. Bai, bueno, ni pentsadote partidu eudak ondo azirile, lehenko 15 minututan pare bat korneratara be, eta korneretan generate euskun bizkate ansiadit, eudak estrategian batez, ez ben rematante, baina bai, sensazioi bizkate peligrunez, baina guk horre momentuk ondo ataroz, eta hortik aurrea, aurrean jau ekipu, salida bako txin peligro etxe gendun, eta ni pentsat oso ondo ebiligazela. Eta, lehenengo zatizin 0-0 amatxure, baina ni pentsat dut partidun kontrola eta oportuniak eta aurreak usinela. Biarren partidu izan da, más de lo mismo, nahize, azira Aritz Landarribarren remate bat, gitxatxik jundana kanpoa, bolea baten, gero atakeko jugada baten Anderlakan zentro batean Mikel Aramaiok remataten dau, sin piedad, gero generaten da hori pulso bat, pasajez intimidaten azire Javi Zagirren porteizi, da zeu juntzazea a la defensiva, da atzarengo reti ukizue esan da más difícil todavía, pulsu aragotu enge, da gero zeuek aprobetxaten pasajezen despiste bat, Enrique Duartek etxen daue pase profundo a Mikel Aramaioi, da diagonalea aprobetxaten daue porterun salidi beharren gola sartzeko, da ongo partiduko garaipena, suponitze una inyección de moral, urrengo partiduk afrontateko. Bai, ni pentsatu bigarrengo zatizin ondo irakurriro zela partidu, guk geure oportuniak aprobetxaroz, baina landa guzti ni pentsatu eudak baja indi, nik ez da, geure presinioa txi bizka fizikamente, baina, eta guk kontrola praktikamente partiune geuri izan da, guk jugada bako txin, ostale kontratake bako txin etxe gendun geure oportuniak, eta lehenengo gola sartute gero, ekusiro partiune eku tranquil, porque guk genera etxe gendun oportuniak, eta eudak abase faltaz bizkate etxezkun, baina, gu ondo irakurrio partidu, eta sin maz, azkaneko momentun zazpiga minutu falta la bigarrena sarturo, eta ja zeu esazune inyekzion de moral, porque ekipu birban, eta merezi gendunelako. Ekipu ondo goguaz, eta ez da gauzandirik esateko, merezi gendun eta lorturoz. Urrengo partidu, dakazu a priori rival errez baten kontra, UPV, antzuzen be, ongoz urtein erabilela hor behiko postutan, da horra junbigaz donostire ratxiz egitea, kontunek itxe, ja daru hauela 6 aste segidun partidu bat igaldu baik, noviembre guzti ez dugu
novembre guztien ez dugu galdu partido batik, da ongun ia zazpiarren astizun baten duguen, da albara garaipen batea, aunque esalike perita endulce bat, y Nache horbeian ion, te la puede jugar si no andas cauto. Bueno, hori argira, hemen partio erresik ez da, eta bueno, hemen jumikoaz, irabaztea, baina buruaz, porque hemen partio nahiko igualda dira danon hartin, eta ez da izango derrez, eudak momentu honetan ebe handaz, baina eudak penaiko erabi urten, baina gu alanda guzti dakau oportunidade oso ona, garaipena lortzeko, ratxa baten gaz, eta nik guztetxuaz jugadorik oso ondo, entxufata, goguaz, ilusioiaz, eta partio irabaztea gongo gaz, bentsat. Bueno, bitxorrakun berri eskerrik asko eta sorte hon. Bale, eskerrik asko zegoz.